Egun batean, Kandido eta besteak elkarrekin urrunera joatea erabaki zuten. Olajen bidaia errepikatzeko asmorekin. Baina ez ziren urrutira iritsi. Bidean, Simunen baratzea topatu eta bertan geratzea erabaki zuten. Ez ziren bakarrak izan, han zegoen ere, Zeta familia, baita Ikaro ere. Honek aitortu zien, amets handi bat zuela aspaldian. Ama aurkitzea. Orduan, ekaitz handi bat lehertu zen. Euria egin ondoren, hegaztia kantatzen hasi ziren berri on bat itxarongo balute bezala. Odeiekin dantzan, zebiltzan bitartean. Halako batean, Leireren txakurra agertu zen paper batekin ahoan. Bertan, hau idatzia zegoen. Berri on bat dauka zuretza seme maitea. Hau da nire azken gutuna eta oso hurbil bizi naizela esateko da. Laster elkartuko gara. Musu eta besarkada handi bat.